Badira bost urte guk errigora proiektutik diru laguntza jasotzen dugula, inbertsioa jasotzen dugula eta horiek inbertitu ditugu pues, hainbat arlotan. Frontoiari buelta bat emateko lurra zan arezkoa eta orain ja konpondu dugu, jarri dizkiogu porteriak, saskibaleko kanastak eta hori. Gimnazioa erabilia alizateko ba, hori konponketa batzuk egin bero gaiuetan. Oso hotza bai zen eta askotan kalean barruan baino beto geunden. Gela guztiak ba, ordenagailu, proiektore eta pantaila zorritu dira. Gela bak aldatzeko eta horrela pedagogia berria martxan jartzeko. Dozenak bidea portatil ere erosi da, bideokamara, arkazki kamara batzuk ere. Patioak konpontzeko. Jantokiko iturri aldatzeko. Inbertsio potoloena eginda igogailuan, ez genuen igogailurik. Eta rigorari esker, igogailua erradaukagu. 2015ko otsailan, Nafarroako Parlamentuan, baskoentzen legearen aldaketa bat ere onartzen da, aurrera ateratzen da eta hortik aurrera ja posible zen, eredua aukeratzea Nafarroako eskola guztietan, Zonalde diskriminatuako edo deitzen duten eremu euskaldunako eskoletan ere. Oso gertatzen da, Hor, claro, inoiz posible zen gauza bat, Orain posible dena ere, claro, horren inguruan ere lanketa bat egin du, bestela jendeak ez daki, Orduan, pues bueno, hor kanpaina berezia egiten dugu zonaldean, Hor, pues bueno, deredurku esperientziak kontatzeko eta bueno, familiekin egon eta animatu, Beldurren gainetik eta aurreritzin gainetik, osea, beraien semealabentzat oberena emateko, Eta bueno, deredua sortzeko herrietan. Eta, pues bueno, bost urte hauetan taldetxoak sortu dira, Lehenengo urtean ere Kaparroso, Losan eta Tafallako eskola publikotan sortu zuten, Hor, familia batzu, familia hori esker atera zuten, ja, pasaden urtean Herriberrin, Antzinen eta Aion hasi ziren ere eta urten justu pues orain iraian hasi dira ere esango dute Barasoinen, Azkoien, Peraltan eta gero ere Sesman. Bueno, guk errigorak egiten digun ekarpen ekonomikoa baliatzen dugu bi gauzetarako, batetik bueno, zati bat bideratzen dugu euskaltegiaren mantenurako eta beste zatia ikaslei beka batzuk emateko. Bueno, beka sistema hon martxan jarri genuen iruditzen zaigulako eta iruditzen zaigulako bertako ikasleek esfortzu ekonomiko oso handi bat egin behar dutela. Beste lekuetan egiten dutera baino handiagoa ez delako administraziotik bat ere diru laguntzari jasotzen. Eta bueno, ikaslei gutxienez ematen zaie ordaindu dutenaren erdia. Azken urteetan 70 lagun inguruk jaso du beka hori eta horrek bueno, lehen esan bezala uste dut nahikotxo laguntzen diola ere euskaltegiari. Ba, ikaslearen esfortzu ekonomiko hori arintzen delako. Nik ere errigora beka jaso dut, zera lema barnetegian. Errigorak suposatzen duena da alde batetik laguntza ekonomiko izugarria eta oso garrantzitsua, baina sentitzen duguna da badagoela hor babes bat. Ez gaudela bakarrik hemen lanean euskararen alde baizik eta badaukagula hor jende asko gurekin batera ba bultzada bat ematen, ikasleei bultzada bat ematen. Egia esan errigora bada asko, osea arnaz hartzeko proiektua, hori diruaren aldetik, azkenean oso garrantzitsua dela ikastolarentzako, baina egia da joan den urtean bizi nuen politena auzolana izan zen. Auzo lana egiten denean azaroan, kutxen prestaketa egiten denean, gu sekulako ilusioarekin joaten gara, gurasoentzako oso importantea da, egun hori horre lan egitea, azken finean, bueno, pues, egoten gara jende pila batekin, jende hori bolondrez dator guri laguntzeko, eta esan bezala oso importantea da eta oso emozionantea guretzat. Bertako euskaldunentzat eta euskara ikasi nahi dutenentzat, azkenean pizgarri bat da ikustea bueno, nahiko ahaztua dagoen txoko hau, hain ahaztua ez dagoela.
hiru ikasturte dara matxat euskaraz ikasten, eta oso pozik nago, adibidez, pues, poliki-poliki konturatzen naiz, hobeto ulertzen dut, hobeto idazten dut, eta pues, gehiago euskaraz hitz egitea saiatzen naiz. Eta euskaraldian ni belarri prez izango naiz.